Ez diotze enarak. Gogoango duzue noiz edo noiz. Hor konpon. Ezin nik bakarrian nezake ere induten hasia. Iez egingo dut zorota landetatik etxeetara. Egingo ditut abearteetan nire abiak. Haziko ditut umeak, irakatziko diet non bizi. Hurrengo urtean zebilela enara, ibai batean goiti bera eta beti gora egan, ikusi zituen alboko zoroetan txori asko sareetan sarturik, indarka irten nahi eta irten ezin da. Txori horien artekoa ziren hormatxori edo kurrilloak, pintxoe, txirrizkila, amilotz, txepez, birigarro, soso, bulargorri eta eskila sotzarrak. Ikusi zirenean ala gatibu eta han zebilela enara katea gabe esaten zuten negarrez. Ai, sinetzi bagenio enarari. Igarri zuen zer gerta ziteken. Egin bagenu horren esana, ez ginen ikusiko gaur estutasun honetan. Galdua gara bada, lehenaz gordebideak hartu ez genituelako. Ipuin honek esan nahi digu, ez dugula izan behar buru itxikoak. Hartu behar direla jakintzuen zuzenbide edo aholku onak. Espabere, gogoango dugula noiz edo noiz, eta egingo dugula negar, katea eta sare txarrak urratu ezin ditugunean. Izan bada aurrez begiratua, etorri ez dadin gero damua.